Tabakalerako liburutegia da. Eta Tabakalera sorkuntza zentro bat denez, zubik ere sorkuntza liburutegi bada. Sorkuntza liburutegi honetan, ez da sortuko bakarrik. Jendeak gauzak egiteaz gain, jolasteko aukera izango du, denbora pasatzeko, lasai egoteko, topaleku bat izango da, ubik. Bai, eta horregatik ubik izena jarri diogu, ez da? Ba, aukera ematen digulako nahi dugun hori izateko, liburutegi hau. Edukien aldetik kontutan izan behar dugu oinarria Tabakalera kultur proiektuaren edukiak landuko ditugula, hau da, zinema mundua, irudia, bideojokoak, soinua, teoria eta gaur egungo kultura garaikidearen inguruko gogoetak eta nondik norakoak, teknologia arteari aplikatuta baita ere, eta pixkat eremu horiek izango dira landuko ditugunak. Ubik leku desberdinetan egongo da, ez da bakarrik Tabakalerako espazio fisikoan egongo. Fabrikan bertan, lehengo solairua, ia erdia osori guretzako, guretzako eta hiritarrentzako, espazio irekia izango dalako edonorentzat, eta bueno, espazio hontaz gain, ere sarean egon nahi dugu eta kalean jendearekin. Gure lankideek beraien laborategietan hiritarrekin sortzen dituzten tresnak eta katxarroak hemen izango ditugu danok probatzeko, jolasteko, ikasteko nola funtzionatzen duten, autoedizioari ere garrantzia ematen zaio kultur proiektutik eta horretarako ere lantzeko eta ikusteko espazio bat ere izango dugu. Zer gehiago, taldean jendea etortzeko eta elkarrekin ba filme esperimental bat ikusi nahi badute, ba aukera izango dute ere. Bai, hiritarrek edo baita ere Tabakaleran elkarrekin bizi eta lan egingo degun sortzaile eta erakundeek, ba, guztien artean harremana izango degula eguneroko programak aurrera emateko. Horrek, besteak beste, suposatuko du, ba, sortzaile bat Tabakaleran adibidez, residentzi batean lanean baldin badago, ba, bere informazio eta lanerako iturri izango dela ubik. Orduan, ubikek lagunduko du bere lan aurrera eramaten, eta bere lanaren emaitza ondoriok dokumentatze lan guzti hori ere gero ubikera etorriko da, eta zuzenean hiritarren eskura jarriko da. Orduan, horrelako fluxuak elikatu eta martxan jarri araziko dute ubiken gertatuko dena. Guretzako ubik topalekua da, lehen aipatu dugun bezala, eta zarata espazio bat. Liburutegiak beti isiltasunarekin eta lasaitasunarekin relazionatu ditugu, baina kasu honetan nahi ubik topaleku eta plaza izatea nahi badugu eta jendeak hemen nolapait gauzak bizitzeko esperientziak bizi eta nolapait gauzak egiteko aukera eman behar badugu, ba ezinbestean zarata egongo da. Isiltasunak ez du hortan laguntzen. Orduan, bueno, jendeak ere jakin dezan, egongo da leku bat isiltasuna behar duenarentzat edo nahi duenarentzat, baina bueno, azkenian bizitasuna gauzak egitea jendeak egotea mugimenduak ba zarata dakar. Horregaitik da sorkuntza liburutegi bat. Edukiak eskura izateaz gain, eduki hoiek lantzeko eta hoiekin gauzak sortzeko aukera izango dugulako.